langilean artea txokoa, karo, guk urten gendu nien, ilegalak ginen. Legalizatu urtiek gero izuten, ezkertiarrek, lehenengo PC eta gero PC nostien guri ere bai, guk lehenengo elezioetan adibidez ez gendun presentatzeko aukera bikekin, beste sigla batzuk izen da zan. Eta, bueno, orduan ze pentsatu gendun. Egingo dugu artistiko-kultural module soziale bat, eta hor egingo dugu geure kuartela. Eta horrela, orduen, ganera zegoen, batzoki izendakoa zorotzan, frankismoak izituen kendu, zertu, usurpatu. Da falangistien zeudenan, goizien. Batzoki izanlekoen zelan movimiento nazional, frankista. Eta azpizien zegoan, lokal handio berrometro gehiago, korralak eukindakoa bere denporateago zan, ja nahiko balduta, eta bueno, baina guk langileri gaztia zean gure ingeruen, izango ginen, egunetik berreun gaztietanok, gaztiek, eta jente asko kanpotarra bera, bertokoak eta kanpotarrak, ez dut, eta batzuk arginek, beste batzuk karpintezen ulertzen ziren, de euren konture mejoratu zen, eta egin gendun txokoa. Txoko langilatea, entroboreros. Da, han egin gendu zen txarrak, eta, bueno, izen zen, danak hasi ginen horrela, ezke, ostantzen ez gendun legalidadek, eta horrela montatu ginen langilatea. Da langilatean, egiten ziren txarrak, langileenak, eta, han aukeratzen gendu zen, langilatean. Gaztietanok. Langilatean ez zegoen estudiante bakarra nik nintzen. Bueno, universitario ni nintzen bakarra. Bestien dara ziren langileak, edo formazion profesionaleko estudiantiek, edo terceros oficiales de tercera, edo hiek, eta gazteak, indartzuek.